Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Kaixo denoi, hementxe gara berriz ere astebete gehiago, Jose Mari, ni pixka bat nekatzen hasia naiz dagoeneko, gaurkoan otsaiak 18, gau txikitan ari gara grabatzen, orain esango dugu zergatik, baina bueno, esango nuke lerroburuan ere ikusiko dutela gaurkoan saio berezia dela, ez gaudela bakarrik, baina hasteko, Jose Mari, Gabon, zer moduz dena? Bai, bakatu. Em, Gabon, Josu, hemen txe, bai, gaur pixka berandu dago, orain txe, zalduko dugu zerratia, baina, bueno, moldatu gara, inauteriak pasataia, ez dakit, aurrekoan aipatu zenean ez zeniala berezeki zalea, ez dakit, ospatu dituzun, baina, bueno, uki dugu ere beste futbol asteburu luze eta on bat, eta, bueno, hoxe, hemen txe berriro ere. Bai, esan izun hemen akaso ez zela inbeste ospatzen, bueno, eta inauteriak ez zirela inbeste ospatzen, baina aitortu behar dut, ostiral gauean, hemen alboan dudan kaletik, bueno, desfile bat pasazela, eta arratsalde eta gau guztian zehar hortxe biliziren, gora eta bera, musikarekin, beraz, lo egitea ere kostatzaitzaidan, esan izun, orain ja, bueno, nire bizitzako beste epoka batean sartu naizela, prejubilazioan, eta lo egitea asko gustatzen zait. Baina, bai, bueno, hemen ez bada, Tolosan ere egingo dugu, datorren urtean saio bereziren bat. Bai, ziurrenik, bai, eta egia da, gaur egun ere pixkat baloratu behar direla, ez da, batez ere astean zehar galtzen ditugun lo orduak, ez, asteburuetan edo errekuperatu alizatea, oso nahiko garrantzi ematen diot. Gaur, por cierto, otxaiak 18, ez dakit, Bai. begiratu dituzun, gaur egun jaio ziren, ez dakit, efemerideak edo. Begira bakizu hortxe bilitzen aintzela sare sozialetan engantxaturik, gora eta begira, bueno, jasotzen diren gauza horiek ikusten, eta gaurkoan ikusi dudana da, realak behintzat eskegi duela sare sozialetan argazki bat, eta gaurko dugunez jaio zela Mikel Aranburu, ezta? Kapitaina handia. Bai, pixka deneko futbolarekin estera nindu ama, gero ere Euskal Herritar desente jaio ziren gaurko egunez, baina bai, Mikel Aranburu ikusi dut, Xabi Prieto gogoratzen dugu asko, baina bera aurretik, mende honetan, rarokik edun kapitain handi bat jokalari azpeidiarra. Bai, ez dakit nor gehiago jaio zen gaurko egunez. Bueno, futbolarekin jarraituta, gaurko egunez 1882an Pedro Astigarraga jaio zen, ez dakit ezagutzen duzun. Imaginatzen dut ez ez. Nafarroa Garaiko Futbol Federazioko lehen presidente, akaso? Ez, baina, bueno, Atletikeko jokalaria 1905 eta 1915 artean, eta lehenago 1903 lauera, Espainolan jokatu zuen. Ara, Medikua eta futbolaria. No, badira medikuak eta futbolariak. Akaso gaurkoan ere, bueno, baten bat gerturatuko da gure saiora. Horrekoan ere René Petitekin aipatu genuen, futbolaria eta ingenieritza ikasketak egindakoa. Askotan aipatzen da futbolariak, bueno, akaso ez direla oso pertsona argiak ez, eta futboletik kanpo, bueno, bere zaitasunak ere izaten dituztela, baina gure saioan ikusten ari gara ez dela beti horrela. Egia esan, bai, denetarikan agertzen zaigu egon hauetan, eta gero ere ahaztu behintzait, por cierto, gaurko egunez ere, Juan Emery jaio zen 1953an, Irunen, Unai Emeryren aita, Alavesen, Burgosen, Legarrainesen, Deportibon, Real Gijonen, Granadan, Jaenen jokatutakoa, bere, jokari bezala ere, ez dakit, bere semea ere ez dagoen direkitzen, baina enterratzaile bezala, bai, egia Juan Emery atezaina zen, eta bera, Irunen jaio zen, gaurko egunez, 1953an.
Berari ere beti bezala zorionik beronak. Imaginatzen dut irundarra izan da aurten bai pozik egongo dela momentuz Real Unionek duen egoerarekin. Baina, bueno, medikua aipatu duzu, futbolariak ere aipatzen ditugu saio honetan, eta azkeneko asteetan gurekin izan nahi genuen, baina badakigu medikuek, bueno, zeregin asko izaten dituztela, lana etzaiela falta, eta duela hilabete terdi, eta pare bat hilabete gurekin izan genuen, Iñaki Maiz jauna, lokatzartean tartea inauguratzeko, aitortu behar dut, grabatu ondoren batek baino gehiago esan zidala egin du saiorik onena dela, beraz berriz ere ona itzultzea guretzat garrantzitsua zen, eta hementxe dugu, arratsalde hon Iñaki, zer modu da dena? Arratsaldeon edo gabon ja, ez dakit ordu hauetan zesaten dan. Dena ondo, egia esan zaletik. Lehengoan, lehentxiego kamara edo grabazio hasi aurretik aipatu dugu, azkenean medikuek gaur egun eta beti nola ez lan asko duzuela eta hitzorduak izatea zaila izan ohi dela, lanean eta lanetik kanpo ere bai, beraz pixka bat kosta zaigu, baina ziur ere gaurkoan, gai mamitsuak ere plazaratuko dizkiguzula. Hori ziur, hori ziur. Pixka bat, tarte hasi aurretik, Iñaki, badakizu hemen guri gustatzen zaigula tarte garrantzitsuei, nolabait intro berezi bat edo egin ahal izatea, abesti txiki bat ipintzea. Oraintxe bidaliko dizut zure mugikorrera, eta entzuleek ere momentu honetan edizioaren bitartez entzungo dute kalitate honean, baina ikusi nahiko genuke zer iruditzen zaizun lokatzartean tartearen abesti berri hau. Igande arratzaldea Euria eta haizea Atzo parrandan nuen Gaurkoan gora galea Hamaikakoan sartu nau Haze nobedadea Kaskabarra ere hasi du Futbola lokatzartean Futbola Hortxe dugu gure tarte hau, lokatzartean tartea estrenatzeko abestia. Hasieran gorka urbizuri mezu bat bidali genion, ea gustatuko litzaioken abestia hau egitea, momentuz esan zuen lanpeturik zebilela, baina ez dakit ze iruditu zaizun. Ikaragarri gustatu zait, egia esan, espero dut horrelako sarrera batekin maila behintzat eustea. Hasieran pixkat lokatzartea saioarekin erlazioa izan zezakeen Zuhaitz Gurrutxagak egingo zuela uste nuen, baina beste baterako utziko dugu hori. Hori da. Pixkanaka joango gara ere Zuhaitz Gurrutxaga eta konpainia ona ekartzen. Oso ondo. Horai bai, Iñaki, gure partetik egin behar genituen lan guztiak egin ditugu, bakizu ez garela oso langileak, eta gaurkoan ze prestatu diguzun. Jose Marik esaten duen bezala, egin beharreko txarakeria guztiak egin da, ezta? Hori da. Gehienak Oso ondo. bintzat zirroia. Nik lokatzarteko saiarekin hasi aurretik, edo sail honekin hasteko, aipatu nahiko nuke neguko merkatuko mugimendu bat, printzipioz Euskal Herriarekin ez dauka inongo erlaziorik, baina notizia irakurri nuenean atentzia dituzin. Konkretuki da Jerez de la Fronterako aurrelari baten fitxaketa, 2008 urtean Europako txapeldun izan zena, ez dakit nori buruz ari naizen uste zuten. Nik zerbait akaso entzun dut, italiarra bada, esango nuke badakia norden, baina ez dakit bera izango den, ala beste bat. Ez, Jerez de la Fronteran, jaioa. Jaioa. Bueno. Fronteran, Orduan bai. aurreraria esan duzu? Aurrelaria eta 2008 urtean Europako txapeldun.
Bai, orduan, Espainia bai. selekzioarekin. Bai, badakit, badakit. Turkia aldean ere bilitakoa, beraz. Eta, Hala da. eta Paraguayen uste dut ere bai. Baliteke, Bai, baliteke. bai. Ba, Dani Huiza jaunak, 45 urterekin, bere jaioterriko auzoko Jerez Industriale taldearengatik fitxatu du, eta talde honen helburua Andaluziako orezko mailara igotzea da, hor dabil borrukan. Beraz, lokatzartega hasteko aprobos eritu zait, albiste hau. Aurrekoan Jose Mari aipatu genuen Japoniako jokalariaren kasua, ez? 58 urterekin oraindik hor zebilela jokatzen. Dani Guizaren kasuan 45 ditu, baina, bueno, etxean gustora baldin badago, akaso bertan egin ditzake 10-15 urte, eta gainera Iñakik aipatu digun helburu hori, ba, bueno, honetan helburu potentea da, ez? Bai, erabat, ba, ez dakit oso ondo taldeak ze maila dauka, baina, bueno, helburu horrekin imaginatzen dut, ba, bueno, nahiko helburu, bueno, ambizioso iruditzen zait, eta bai, egia da hori, Kaiuzoshi Miuraren kasua aipatu genuen, han jarraitzen duela Japoniako 3. mailan 58 urterekin jokatzen, eta hainbat herrialdetan jokatuta. Ez dakit Guizak akaso maila bajoago eta jokatzen du agorago, baina eta ez dakit beste 12-13 urte iraungo dituen, baina egia esan ere meritu dauka, Europako txapeldun izan, ligako golegile nagusia izan zen ere bai, eta horrelako hainbat historia ukieta gero, hor jarraitzea bere herriko taldean futbolen jokatzen, meritua badauka. Bai, pena ez zela Euskal Herriko talde batetik pasa, baina, bueno, oraindik badu aukera, ez, Iñaki? Hori da, hori esan barrun. Oraingoz, daukala erlaziorik, baina ez dakit Arin Luzien edo hauetako batean lekua duki dezake. Ba, Deuston agian, daikin iguarekin, egingo diogu leku bat. Bai. Zakita agian Laizzer Deuston zarretxe bat erekin barko dute, baina bai, jokatu bezakete elkarrekin. Edo eta Bilboko 12 taldean, ez da? Euskara bizkat ikasteko. Bai, hori ere, begira. Akaso, Kristianekin hitz egingo dugu. Bueno, baina txorakeriak alde batera utzita. Aurreko eta saio lokatzarteko tarte bakarrean, Espainiako futbol estrukturaren errepaso txiki bat egin nuen, eta gaur Frantziako futbol estrukturaren historiaren zatitxo bat aipatu nahiko nizueke, eta pixkat beko mailak nola antolatuta dauden. Bikain. Horrela era labur batean. Orduan, Frantziako futbolari dagokionez, lehenengo futbol txapelketa 19. mende bukaeran antolatu zen, 1894 urtean. Pariseko 8 futbol taldek parte hartu zuten, eta Standard AC taldeak irabazi zuen. Ondoren, liga erregional ezberdinak antolatzen joan ziren, eta 1932 urtera arte, 18 liga erregional zeuden, eta hauek ziren futboleko maila altuenak. Zakit, liga erregional horietan euskal talderen batek parte hartu zuen edo ez, hori irrati saio edo podcast ontako historialari ofizialari utziko diot, Josu Elkampo jaunari, baina ez dut ezer horrela garbia aurkitu. Eta 1920 eta 1930 urtean artean, Frantziako kopa zen torneo garrantzitsuena. Lehenengo Frantziako liga 1922 urtean ospatu zen, 10 taldeko 2 multzoz osatuta zegoen, eta ja hurrengo urtean multzo bakarra osatu zuten, eta 1923-1924 urteko temporada izan zen lehenengoa. Lig B edo Frantziako futbolaren bigarren maila ere urte berdinean sortu zen, 1933-1934 denboraldian, eta urte hauersko egin barritugu aurrera, Frantziako futboleko 3. dibizioa edo maila sortu arte. Konkretuki Championat Nazional edo Nazional maila, 1933-1934 urtean sortu zutena, eta 18 taldeko multzo bakarraz dagoena osatuta. Iñaki, hemen, pixka bat barkatu moztearren, baina hau ez dugu gaurkoan espreski prestatu, baina gaur bertan irten da berria, gaur arratsaldean, eta Frantziako Futbol Federazioak adierazi du, zuk oraintxe bertan aipatu duzun nazional maila hori, ez? Frantziako 3. maila izan dena. Pixka bat, Espainian gertatzen den moduan lehen federazio maila horrekin ez da guztiz profesionala, eta egitura orain arte etzen profesionala, eta gaur bertan iragarri du Frantziako Futbol Federazioak,
datorren denboralditik aurrera, 2026-27 urtetik aurrera, Lig Trua izango dela, hirugarren maila izango dela, guztiz profesionala, egitura aldetik ez da asko aldatuko, liga bakarra izango delako, 18 talde, baina liga guztiz profesionala izango dela, beraz, momentuz oso zaila du Baionako Abironek maila zigotzeko, baina igoko balitz, lehen aldiz, liga guztiz profesional batera, igoko litzateke, hirugarren maila horretara. Interesgarria. Enekin egia esan. Pixkat informazioa erakusten naiz, baina enekin. Oso ondo. Ba, nik pixkanaka kategorietan beraka juten jarraituko dut. Eta horrengo maila, laugarren dibizioa izango litzateke nazional bi maila, ezta? Bertan, 3 multzo daude, 16 taldekoak. Amultzoan dakizuenez Abiron Baione taldea dago. Nazional bi maila ere 1993-1994 urtean sortu zen. Eta pixkat zuk aipatu duzun profesionalizazio horrekin lotuta, bai irakurri dut espezifikoki aipatzen dela bere liga honen baseetan, talde hauek semiprofesionalak direla, eta bai puntu batzuk bai espezifikatzen dituztela, eta adibidez atentzioa deitu dit, jokalari hauek jubilaziorako eskubidea zutela, eta soldata minimorik ere ez dagoela. Horrela, pixkat kuriosidade bezala. Tebasen liga ditu horrek. Maila honetan parte hartzen duten talde kopan jokatzeko eskubidea dute, eta bai puntu hau interesante iruditu zaitela, maila hau da Frantziako futbol strukturan filial batek jokatu dezakeen kategoria altuena. Izango litzatekela Espainiako futbolarekin alderatuta, bigarren federazio maila. Interesgarria, esango nuke akaso Europa mailan salbuespen handienetako bat izango dela, baina bai, enekien, egia esan. Bai, gero berriz beko mailen aktualitatea repasatzean filialak aipatuko ditugunez, galderatxoa botako dizu eta aurrera kontziko dut. Gero etorriko izan nazional 3 maila, 5. dibizioa, 14 taldeko 11 multzo, eta gero iritsiko ginen ja regional bat edo R1 mailara, izango litzatekeela Frantziako strukturako 6. dibizioa. Lehen aipatu dizuetan bezala, 1921 urte arte, hau zen mailarik altuena, 14 taldeko 11 multzo daude, eta talde hauek ere kopan parte hartzeko eskubidea dute. Eta behar bada maila hontako kuriosidade handiena da Frantziaren itsasosteko dependentziek maila honen ekibalenteak dituztela. Hau da, Guadalupek, Guayana Frantzesak eta Martinikak izango lukete bakoitzak liga bat, eta izango litzateke printzipioz R1, Frantziako R1 mailaren ekibalentea. Kurioso irutu zen baita ere, CONCACAF federazioan daudela, 3 itsasosteko dependentzia hauek. Baina esate baterako Reunion Irla, izango litzatekeela beste R1 ekibalentea, CAF federazioan, hau da Afrikako Futbol Federazioaren barnean dagoela. Eta gero egongo litzateke inongo federazioetara asoziatu gabe, Maillot eta San Pierre et Miquelon dependentziak. Bai, hemen gogoan izango duzu entzule zidelenok, aipatu genuela ez, San Pierre eta Mikelon uartetako liga horren kasua, 3 talde bakarrik direla, baina aipatu duzun guzti hau Iñaki iruditzen zait liga kantolatzerako unean, Frantziako nolabait penintxulatik irteten diren lurralde guzti hauek kontrolpean edukitzea, eta ondoren ere kopan hainbeste talde edukitzea oso konplexua izan behar dela, baina aldi berean oso interesgarria, eta zuk aipatu duzun moduan, batzuek Afrikako Federazioaren barnean lehiatzea, besteak Hego Amerikan eta abar, honek ere xarma berezia ematen diola, ez, Frantziako futbolari eta Frantziatik urrun geratzen diren lurralde guzti horiei. Denboraldi hasiera guztietan, denboraldiak hasi horretik federazio daukan lana, egia esan, sekulako lana dago atzetik hainbeste txapelketari aurre egiteko. Egia esan bai, eta bereziki denboraldi hasieran ematen diren kopako lehenengo eliminatorietan oso partida interesgarriak eta oso kasu bitxiak ematen dira, izan ere benetan regional mailako partidak dira, baina
azkenean, itxasoz bestalde Frantziara joan behar dira pues, neko talde xumeak, eta bueno, hor historia kuriosoak sortzen dira. Jo, eta gainera pentsatzen dut esperientzia moduan jokalari bezala izan dezakezun esperientzia honenetako bat izan daitekela, ez? Kontuan izanik ez direla profesionalak, ba horrelako txapelketa bat jokatzea eta beste kontinente batera joatea partida bat jokatzeko, ba benetan ikaragarria izan behar da, egia esan. Eta, bueno, hori izango litzateke pixkat Frantziako strukturaren laburpen azkar bat, eta bien hau aipatu eta gero, gure beko taldeak errepasatzera pasako ginateke. Bai, bikain, hemen zoritxarrez eta zorionez, ba, nahiko bera jomar gara, ez, Euskal Taldea topatzeko Iñaki. Frantziako strukturan, esaten duzu? Hala da, bai. Bai, nazional bi mailan eukiko genuen Biron Baione, eta gero erre bat mailan jo jetxi beharko ginateke. Momentuz ez da jekerik iritsi Baion aldera. Eta ez daitezela iritsi. Bueno, hasiko gara pixkat errepasoa lehenengo federazio mailarekin, bale? Orokorrean gauzak duela jai hori hilabete terdi, edo 2 hilabete genuen azkenengo aliz errepaso hau, eta gauzak pixka bat aldatu direla. Nik esango nuke orokorrean 3 talde bizkaitarrentzat, Atletik B, Barakaldo eta Arenas da beste usteet, ez bali loker. Nahiko denboraldi irregularra ari dela izaten. Nik usteet bai Atletik B, bere helburuak betetzen ariko dela, horro nahiko goiko postuetan da bilela, eta behar bada Barakaldo eta Arenas baita ere, salvaziotik nahiko urrun daudelako. Baina sentsazioa da nahiko irregularra ari dela izaten beraien denboraldia. Okerrago dagoena kategoria honetan dudarik gabe Osasuna Promesas edo Osasuna B taldea da. Nik, ez dakit, nik eragin izan oten nuen edo zer, baina nik lokatzartean lehenengo tartean aipatu nituenetik, ez dute partidarik irabazi. Eta 3 puntu, 3 berdinketa bakarrik eskuratu dituzte. Azkenengo garaipena azaroak 15ean lortu zuten, eta gaur egun azkenengo postuan daude, 20 punturekin, salvaziotik 8 puntura. Lehen federazio maila, esango nuke bigarren mailan gertatzen den moduan askotan oso berdindurik egon ohi dela eta puntu gutxi batzuekin gora edo bera joan zaitezkela, baina Osasuna Promesas bizitzen ari den egoera benetan kezkagarria da eta esango nuke fitxaketa arraroren bat ere egin duten arren, Rufino Lucero argentinarra, 24 urteko atzelaria. Itxura guztia duela aurten zoritxarrez, lehen federazio mailan ere Euskal talde bat galduko dugula, kasu honetan ziur aski bigarren federaziora jetxiko delako. Oraindik gelditzen dira jardunaldi asko, baina itxura txarra du talde nafarrak. Arotik partida horik irabazi gabe duzun bezala, soilik 17 golalde, eta oso itxura txarra, salvazioa 8 puntura, baina beraz, hendik denboraldi asko falta da, baina sekulako bolada txarra eta itxura bat ere honik ez duenek. Josu, fitxaketa hori aipatu dezula, egia da, orain memoriaz ari naiz, ez delako errepasatu, baina bai daukatela sentsazioa Osasuna Bek edo Osasuna Promesakek horla filialerako fitxaketa berezi batzuk edo pixkata tipiko batzuk egin dituela. Burura etorri zait esate baterako Realetik pasatako Kako Sanz. Nik uste dut Osasuna Promesasen ibili zela, memoriaz ari naiz, baina uste dut Osasuna Promesasen ibili zela, gaina nahiko zakitza adinekin, baina 30 urtetik gertu, esango nuke. Bai, iaz ere gogoan dut Pablo Moreno fitxatu zuela, ez dakit gogoan duzuen, oraindik gaztea da, 23 urte ditu, baina Barcelona eta Juve bezalako taldeen arrobietan ibilitako jokalari bat zen, Manchester City ere bai, ikargarrizko itxura zuen, baina ondoren talde batetik bestera utzita joan zen, oso maila eskaxa emanez, eta iaz oso mugimendu arraro bat izan zen, baina hau ere Osasuna Promesasen ibili zen, ez zuen apenas jokatu, eta gaur egun
ez dakit non dabilen, baina nahiko galduta ibiliko dela esango nuke, baina aipatu zu moduan Iñaki, azken urteetan fitxaketa nahiko arraroak eta askotan gainera jokalari veteranoak, badira beste hainbat talde ere, Villarrealek ere antzeko gauzak egin zituen bigarren mailan zegoenean, bigarren talderako, jokalari oso veteranoak, oso jokalari gazteekin kombinatu arrobiko edota filialeko taldean, baina, bueno, niri pertsonalki ez zait gehiegi gustatzen metodo hau, baina ulertu dezaket, ez? Nolabait gaztei aukera hori emateaz gain, ba askotan maila horietan mantentzeko veterania puntu bat edukitzea ere interesgarria izan daitekela, baina, bueno, nik filialen kasuetan, ba beti lehentasuna jokalari gaztei emango nieke. Bai, aipatzeko Alejandro Sanz 22, 23 denboraldian ibili zen Osasunan, eta 1983an jaiotako mutila da, beraz aurten 33 urte egingo ditu, ba, duela 3 urte, bai, oso veterano zelarik, iritsi zen arrobi batera, egia esan kasu deigarria, baina bai, eman zuen Realean arrobian ibilitako jokariak eman zuen denboraldi bat. Bai, azkenean horrelako mugimendukin, eta pentsatzen duzu azkenean, filial baten helburua zein da berez. Nahet esan, garrantzitsua da filial bat lehenengo federazio mailan egotea edo bigarren federazio mailan egotea. Sentsazioa batzutan talde batzuk burua galtzen dutela goiko mailan egoteko, eta berez filial batentzat edo jende gaztearentzat hainbesteko diferentziarik ez dut ikusten. Baina, bueno, Bai, nire ados nago diozunarekin Iñaki, hemen ere Bartzelonan esaterako iaz Bartzelona Pek edo Barça Atletikek maila galdu zuen, aurten bigarren federazioan dabil, baina, bueno, badakigu horrelako taldeentzat ere urte batzuk izango direla, akaso urte bete eta berriz ere maila berreskuratuko dutela, baina azkenean nire ustez filial baten helburu nagusia lehen talderako jokalariak formatzea da, eta lehen taldera jokalariak iritsi daitezela, eta lehen federazio mailan egon, bigarren federazio mailan egon, esango nuke horrek ez duela gehiegi aldatzen, eta aurretik egindako lan guztieri ona bada, eta jokalari horiek ere azken urteetan ondo lantzen badute, ba, lehen taldera iritsiko direla, lehen federazioan eta bigarren federazioan jokatu. hori da, guztiz ados. Eta kasu honetan nik datuak ez dakizkit, baina ez dakit Osasuna promesasetik aurten Osasunaren lehenengo taldera zenbat jokalari igo diren, o zenbat debut eman diren aurtengo denboraldian. Aurten ez dakit, baina azkeneko urteetan, Osan Bela, Argibide, Iker Muñoz eta konpainia bigarren taldean zauden, orain lehen taldean dira, eta esango nuke urte hauek ere oso paroak izan direla Osasunarentzat, eta bigarren taldetik jokalari asko iritsi dira lehen taldera. Beraz, bueno, initzake gehiagik ezkatuko ere, taldea bigarren federaziora gizten bada. Hori da, bai, nire ados nago. Eta ja pixkate gai honi amaiera emateko, eta lehenen aipatu dugu, nola Frantziako futbol estrukturan filial bate jokatu dezaken maila altuena nazional bi maila den. Badakit, ez uste Italian eta Premierren ere berdin egiten dutela, ari naiz filialen ligei buruz. Zakitzuek gai honi buruz ze iritzi daukazuten, desendekuko polemika egon zen aurreko urtean Erreala, Sanse, bigarren mailara igo zenean, eta Merida bezalako taldeak bidean utzi zituenean, kritika asko jaso, behintzat debatea sortu zen. Zakitzuek honen inguruan zer iritzi daukazuen? Nire kasuan, esango nuke nahiko argi daukadala nire iritzia. Nik pertsonalki enuke filialen liga bat sortuko, Ingalaterran eta Italian sortu duten moduan. Iruditzen zait, arrobian eta filialean dabiltzan jokalarientzat askoz ere aberasgarriagoa dela futbol profesionalean, haiek baino veteranoak diren jokalarien aurka jokatu balizatea. Nik hemen ulertzen dut, ez dakit, Barakaldo, Real Union eta Peña Esporteko zaletuek kontrakoa aipatzen badute eta kontrako iritzia badute, baina nik esango nuke futbolarentzako eta bereziki arrobiko taldeentzako askoz ere aberasgarriagoa dela horrela egitea. Hala ere, nik zertxo bait gehiago kontrolatuko nuke, nolabait muturreko adibidea jarriko dut, baina duela 6-7 urte Real Madridek Rodrigo eta Vinicius bezalako jokalariak fitxatu zituenean
lehenik eta behin Kastillan jokatu zuten, ez dakit zenbat milioi ordaindu zituzten, 55-60 milioi izango dira kaso, eta haien fitxa ere beste munduko fitxa bat izango zen, eta Zamoraren aurka, Sestao Riverren aurka, eta Oskaro Nonen aurka jokatzen ari ziren. Nik horrelako mugimenduak enituzke baimenduko, eta bestetik, zuk aipatu diguzun kasu hori, Frantziako egituraren kasu horretan, mailarik altuena nazional bi maila izatea, niri pertsonalki gustatzen zait. Eta adibidez, Espainiako futbolean ere, filialek lortu dezaketen mailarik altuena, eta izan dezaketen sabai hori bigarren federazioa, eta lehen federazioa izatea, niri pertsonalki gustatuko litzaidake. Baina, bueno, ez dakit Jose Mari esaterako zuk ze iritzi duzun kasu honetan. Bai, ni pixkat bat nator zuk esandakoarekin, Josu, pixkat Ingalaterran ikusten da, ez, arrobien liga hori, bai, azkenean, bueno, maila handiko liga izan daiteke, baina hori jokari gazteen artean, pixka bat oraindiken jokari profesionala, futbol profesionala ikutuz ez dute jokaria dira, eta pixka horrez, kasu honetan ondo dator. Lokatza falta zaiela pixka batez, lokatzetan hasi, lokatzetan jokatu, benetako futbolaren kontra, eta bueno, bai, azkenean nik uste oso paro eta lagungarria dela jokari horientzat horrelako partiduetan aztea. Gero ere, bueno, ikusten dira ere askotan, arrobian jokatu ordez, bueno, beti daukazu aukera ere talde batera jokaria utzita bidaltzeko edo horrelakoetan. Eta bai, mugak jarri behar liateke hori herri dago, baina bai, filialen liga bat nik uste ez litzatekela egokia izango, eta beti egongo dira pegak, beti egongo dira aldeko gauzak, kontrako gauzak, baina bai, eta beti ere egon batean akaso jarriko gera aztertzen, eta ze izango zen modu egokiena hobeto azterko genuke, baina jokarien ikuste benetako ez futbol profesionalean hasteko horrelako zelaietan horrelako aririoen kontra eta horrelako partidua zaiek bizi behar dituztela, ze horrelako askotan horrelakoa da futbolari baten ibilbidea. Baina, ze iritzi duzun kasu honetan? Ez daukate egia esan iritzi definiturik. Nik uste, bai, eta enez guztiko ez dakatelako la iritzi garbirik. Nik uste, bai, sistema batek edo besteak bera aldeko eta kontrako puntuak dituela, eta ez dut uste futbolari gazten garapenean bere biziko garantzia edukiko duen sistema modu batera beste antolatzak. Nik pixkat hori den esentzazio. Ez dut uste, adibidez Inglaterran edo Italian, filaren liga dagoen lekuetan, futbolari gazte garapen hobea edo okerragoa duten da. Bai, zan daiteke zuk aipatu duzu moduan, egia da hemen, eredu bakoitzak bere aldeko puntua dituela, eta baita kontrako puntuak ere. Bai bustiko naizena, eta Jose Mari zuk lokatza aipatu duzula, ez nuke nahi lehenengo federazio maila utzi beste gai polemiko bat aipatu gabe. Gauza da, ezakit bazenekiten, nik duela gutxi arte ez, lehenengo federazio mailan jokatzeko derrigorrez soropila belar naturalekoa izan behar dela. Eta gure, kasu ezberdinak egon dira, uste ezakit Katalunia aldean Europak arazo berdina izan duen, Josu? Bai, okerez banaiz? Hori da, hementxe gainera zelai berri bat bilatu behar izan dute, eta topatu duten bakarra Kandrago izan da, berez atletismo pista duen zelai bat, nire etxe ondo-ondoan dago, eta lenguan ostiralean paseotxo bat ematen ari nintzela, Europa tarazona ikusteko aukera izan nuen zelaitik azkenean itxita dagoen arren, kanpotik ere ikusi dezakezulako partida, baina bai, kexu ziren Europako zaleak, azkenean Graziako talde bat delako, bertan ikaragarrizko zaletua ditu, eta nolabait bizilagun sarea oso trinkoa da, eta bertan partiduak kokatzea jentzako ezinbestekoa zen, eta aldiz ona etorri behar izatea, beste auzo batera eta zelai berri batera, polemika piztu du, eta asko landu dute, eta borrokatu dute Grazian jokatu ahal izateko, baina azkenean federazioaren neurriak edo eta legeak hauek dira, eta hementxe jokatu behar izan dute, hemendik aurrera. Europaren kasua gure ekarrita, guk gurean Arenas, Getxoko Arenasen kasua daukagu,
Mhm. Konkretuki Arenasek azkenengo bi partidak Faduran jokatu ditu, zelai naturalean, bat irabazi du eta beste bat galdu egin du. Eta bereziki polemikoa izan da azkenengo norgehiagoka, nik irudiak ikusi ez dituten arren, bai irakurri etelako ze soropilaren egoera etzela bat ere ona. Mhm. Hala, hemen ez dakit, akaso klubaren izenari omenaldi bat egiteko zelaia ondarrez bete zuten, baina egia esan soropila ez zegoen bat ondo. Ez, ez. Bai, Josuk bere nerabezaroan belar robeagoetan nahi ditu botelloiak. Bai, hala, hala. Eta, ba, nahi nizuen pixkaztue galdetu zuek ze iritziak azuten honen inguruan, nik hemen adibidez, bai filaren ligaren inguruan iritzi garbirik ez nekan, hemen ere iritzia garbia da, nik uste dut lehenengo federazio mailatik gora gutxienez, inkluso bigarren federazioa ere osartuko nuke, nik uste dut esfortzu bat egin behar dela soropilak belar naturalekoak izateko, ordudarik egia esan ez daukat. Iñaki begira, nik uste nuen kontrakoa esango zenuela, eh? Nik hemen kontrako iritzia dut, iruditzen zait, bueno, ahal izan ez gero eta taldeek ekonomikoki zelai naturala izateko aukera badute eta ondo zaindu esango nuke aukera hobea dela, zalantza izpirik gabe. Baina iruditzen zait kontuan izan da bigarren federazioan eta lehen federazioan dauden talde asko ez direla guztiz profesionalak, askotan esfortzu handiegia dela haientzako zelai natural bat edukitzea eta bereziki aipatu dituen Europa edota Arenasen kasuan nik hiru arrazoi azpimarratuko nituzke. Alde batetik haiek orokorrean dituzten zaletuak estadio zarraren inguruan pilatzen dira, beraz nolabait zelai aldatu behar izate hori haientzat oso kaltegarria dela iruditzen zait. Eta bigarren puntu bat, eta niretzat garrantzitsuena kaso, zelai naturala edukitzea eta behintzat legeak eta federazioak hori esatea iruditzen zait guztiz zentzuduna dela, baina aldi berean talde askok eta askok bereziki lehen federazioan zelai naturalak dituzte, baina egoera oso oso txarrean eta honek bi ondorio nagusi ditu. Alde batetik egoera oso txarrean badago, azte bukara honetan getxon gertatu den moduan, ikuskizuna nahiko txarra izan ohi da, hau da, futbolaren kalitateak bera egiten du, naiz eta guri asko gustatzen zaigun, ez, futbol britaniko hori lokatzartean, beraz, bueno, noizbehinka ere, gustagarria da horrelako partiduren bat ikustea, eta bestetik, bigarren puntu honetzat garrantzitsu bat, lesioen kontua. Iruditzen zait, gaur egun ditugun zelai artifizialetan, askotan, ez dira izango agian txapeldunen ligan ikusten ditugun zelai artifizial horiek, baina lesioak izateko aukera desente baxuagoa dela, eta aldiz, horrelako soropil natural gaizki zaindutako zelai horietan, askotan lesioak izateko aukera altuagoa dela. Beraz, nik ulertzen dut federazioak zelai naturala edukitzea eskatzea, baina aldi berean pentsatzen dut minimo batzuk ere bete behar direla, eta askotan minimo horiek ez direla betetzen. Kopan ere ikusi izan ditu esaterako atletikek aurten enez gogoratzen horren aurka jokatu zuen. Ourense, Ourenseren Ourense. aurka. Zelaia egia esan nahiko gaizki zegoen, baina lehen federazioan naturala denez, bertan jokatu dezakete, eta egoeratzen honena. Beraz, bueno, nire iritzia hori litzateke, esango nuke, Europa bezalako talde batek zelai artifizialean jokatu behar duela, akaso ikuskizunerako ez da honena izango, baina nik aukera emango nieke lehen federazioan zelai artifizialarekin jokatzeko. Handik gora noski ez, zelai naturala profesionalak direlako, baina, bueno, nik kasu honietan, zelai artifizialaren alde, egia esan. Bai, nik ulertzen dut, esan nahi duzuna, Josu, eta bai, gaur egun ere gainera hori, azkenean ez dira garai bateko, garai bat oso urrutira joan gabe, duela 15 urteko zelai artifizialak asko betu dute, futbola jokatzeko primeran daude, eta bueno, azkenean, arau batzuen barnean, eta arau batzu betetan nik uste, ez, maila semiprofesional batean, izan daitezkeela zelai artifizialak, eta are badakigu gainera, batez ere Espainiako ligan ikusten dugu gertuena, naiz eta maila oso goian egon, maila goi on batean egon, taldeak sekulako arazo ekonomikoa dituzte, eta hori ere azkenean, zelaiaren mantenua ere ekonomiaren parte importantea da. Gainera zu, Jose Mari, esango nuke zelai naturaletan ere asko jokatutakoa zarela, baina ez dakit
Bertan gustora sentitzen zaren, ala artifizialean akaso gehiago gaur egun. Bueno, modatzen gara guztietara, ez? Esan dezaket futbolko kamalei bat naizela, baina... Iritzi eh, honetan nik uste dute Iñakiren posizioak ere badula zerikusia, ez? Zuzentral moduan hor komeni da baloiak botea gaizki egitea eta aurrelaria deseroso sentitzea, baina Iñakirentzat aurrelari fina hor garrantzitsua zen, ez? bai, Zelaia beti soropiletik gertu edukitzea, hor ere bere trikimaioak egiteko. gero ere bizitzaren paradoxak, ikusten dira jokalariak urte luzez segulako lokatz zelaietan jokatzen, kriston ibilbidea egin, eta gero bere azken urtean, ba, partido inozo batean, sekulako belarte artifizialko zelai batean, ba, sekulako lesioki. Hori ere Bai, gauzak inoiz ulertzen ez diren gauzak, baina futbola dituen kapritxoak. bai, hala da. Bai, interesantea, gauza batzukin ados, Josu, estatzuken ez beste, interesantea izango litzateke bizkat lesio, ez dakit ikerketarik egongo den, bizkat arlo medikuan, baina bizkat konparazioat egitea futbol zelai artifizialen eta soropil naturalen arteko konparaketa bat futboleko lesioen inguruan. Bai, nik hemen airera bote prontoan bueno, aipatu dut, baina egia esan enuke jakingo, non gertatzen diren lesio gehiago, baina bai, horrelako ikerketaren bat ziurraski egongo da, eta bueno, topatzeko da, ba, urrengo saioetan ere ekarriko dizuegu. Hori da. Eta Jose Mari luzatu jozun galdera aprobetxatuz, eta ja honekin bukatzeko, ja Jose Mari aukera gutxi izango dituzu Gipuzkoan soropil naturaletan jokatzeko. Errepaso txiki bat egin dut, Bai, ba. ni Gipuzkoara izanik beste lurraldeetan egoera nola dagoen ez dakit, baino Gipuzkoan Realaren eta Eibarren entrenamendu zelaiak kontuan euki gabe, nik uste dut 7 zelai gelditzen direla belar naturalekoak. Ostras. Anoeta, Itaipurua, profesionalak, eta gero Real Union, lehenengo federazio mailan hor semiprofesionala esango genuke, edo bueno, profesionalizatzeko bide hortan, eta hortik bera 4 zelai. Zarautzeko Asti, Lagun Onaken Garmendipe, Azpeitian, Azkoitian Txerloia, anaitasuna jokatzen du bertan, eta kategoria basuenean egongo litzateke Hondarribiko Hondartza futbol zelaia. Bai, Ez dakit baten bat pasa zaiten, ez, nik ere orain memoria zoiek esango nituzke, bueno, Hondarribian jokatuko dut aurten, jokatu dut ere bai, Txerroian ere bera garen jokatu nuen, eta gero ere, bueno, gaztean nintzenean, hemen, bueno, anekdota, arrotasunez kontatuko Zara, Jose Mari, lasai. Ba, gazteago nintzenean, arrotasunez kontatzeko anekdota bat, Donostika txapelketan, behin anoetan jokatzeko aukera ere izan nuen, beraz, Oiek, oiek badira, egia esan, bueno, bizitzarako gorretzen diren, bueno, ba, oroitzapenak. Egia da, bueno, egon dira gehiago, zelai natural gehiago Astigarragan bere garaian, gaur egun artifiziala da, Oiartzunek ere uste dut lehen urte arte bazuela zelai naturala, urten ere sekulako zelai artifizial modernoa egin dute, eta ba, askoz gehiago ez dira egongo. Eta hori, horrelako klub humilentzat ere oso zaila da, zelai natural bat egoera honean mantentzea, eta nik uste azkenean, ba, naiz eta pixkat ere pena ematen duen eta, baina aurrera pauso bat da denentzako zelai artifiziala ukitzea, natural bat mantentzea oso zaila delako. Denako ez baititugu Realaren edo Eibarrek ukitzazkeen, tresnak zelai bat bere horretan mantentzeko. Niri ere pena ematen dit, egia esan, lehen pixka bat zelai artifizialaren alde agertu naiz, baina egia esan pena ematen dit geroz eta zelai natural gutxiago edukitzeak gure inguruan, eta zuk esan duzuna, Jose Mari, azkenean gehien bat, bueno, talde asko dituzten talde horientzat, talde humilentzat, oso zaila da talde zelai natural bat mantendu ahal izatea, ba, arratsaldero entrenamenduak dituzunean, talde asko, ondoren partidu asko, eta zelai naturalak edo soropilak badakigu, ba, bueno, maitasuna behar duela, ondo zaindu behar dela, eta besteak beste, ba, pertsonak bezala ere soropilak atxeena behar dutela, eta hainbeste talde dituzunean, ba, zaila da horrela mantentzea.
baina, bueno, ea ditugun zazpi horiek Gipuzkoan behintzat mantentzeko aukera dugun, eta aurten Josemari, oraindik ere Hondarribian jokatu beharra duzu, gozatu gure partez ere. Bai, gozatuko dut, zuen omenez, agian nire azken parto izan daiteke, zelai natural batean. Baina, bueno, hortxe. Urtiro joan gabe, Gipuzkoatik gertu, duela hilabete batzuk agertu zen gogoratzen dut albistea Leitzako futbol zelaiarena, ez dakit ikusi zen duten imaginatzen dut baietz. Bai, bai, bai. Bai. Eta hori, eske hori ikusten da, ez? Zen nolako zelaia da hori, horre entrenatu egunero, jokatu, hori lokatza zen, belar zatirekin, eta egia esan barrolako lekuetan futbolera jokatzea iaia ezinezkoa da, eta azkenean da, denok behar ditugu berrikuntzak, eta zelai artifiziala da azkenean. Bide erraziena edo. Bai, eta aurrera jarraitu horretik, bi apuntetxo, Hondarribiko futbol taldeko norbait gonbiatu ezakegu hau ziurtatzeko, edo ia den edo ez esateko, baina nik uste dut direktibatik ari direla eskatzen zelai artifiziala jartzea, Hondartzako futbol zelaian. Baina, bueno, ea norbait etorri daiteken hau konfirmatzera. Edo hau gezurtatzera, akaso, ez dinaki. Edo gezurtatzera, akaso. Nik egia. Eta, barkatu, Jose Mari, aurrera, bai. Ez egia, aipatu duzuna, duela pare bat bi izpairu urtetik entzuten nabil, hori egia da, baina oraingo zelaiak bere horretan jarraitzen du. Eta egia da ere, zelai artifizialak bai, Hondarribiek ondoan badauka zelai artifizial bat, kategoria bajuko jokatzen dutena, baina zelai naturalak ez daukala ere fokorik, beraz, zelaia partidoak ia beti arratsaldeko 3:30 jokatzen dituzte, egun argiz, gauez ezin direlako jokatu. Hori da. Eta bigarren apuntea izango litzateke, bai errepasoa egitean, irakurri nuela albiste bat, 2018 urtekoa, non esate zuen Gipuzkoan 2018 urtetikan, ja ez zegoela grabilazko zelairik. Azkenengoak izan ziren Alegikoak eta Donostiko Lasaie eskolakoa. Jose Mari, zuk horrere jokatu duzu, ez? Alegin jokatu dut, eta gero bere garaian ere duela urte desente Eskoriatzen jokatu nuen, Grabilan. Eta esan beharra dukat, bi zelaietan gola egindakoan ez dela. Atzelari bezala, bietan gola. Eskoriatzako, barkatu, Ez que hemen bakizu. Hau luze jonetek, baina ja aurrera jarraituko, baina Eskoriatzako taldea, baliteke desagertu izana? Akaso bai, zenik ez dut izena gogoratzen oraintxe bertan, baina aspaldi ez dutela ikusten sailkapenetan eta gogoratzen dut dana da eskola baten ondoan zegoen zelai batzen sekulako zelai txarra, eta baina bai, ez naiz gogoratzen oraintxe taldearen izena, baina esango nuke gaur egun ez dagoela. Baliteke desagertu izana. Baina, bueno, aurrera jarraituko bestela hemen egongo gera bihargo izartez. Barkatu ginekinik txorakeria dakarrik, baina ikusirik Josemarik Grabilarekin duen harreman estu hori, akaso Gipuzkoako Futbol Federazioari eskatu beharko dugu, hemendik aurrera zare guztia Grabilazkoak izatea, ez? Gauza da. Barkatu inaki. Eta plantatu dugun estudio hortan ere sartuko genuke lesioak konparatzeko. Grabila, futbol naturala, zelai naturala eta zelai artifiziala. Bueno, bigarren federazio mailara goazen, ez dela ez dugu inoiz bukatuko. Kategoria honetan Euskal Taldeen egoeran ikusten orokorrean aurreko lokatzarteko saiotik antzekoa dela, eta orokorrean lehenengo federaziokoarekin alderatuta hobeagoa. Izan ere, lehenengo 5 postuetatik 4 Euskal Herriko taldeak dira, eta aipatu nahiko nuke Real Union sendo lidertzan, 5 puntu ateratzen dizkiolari bigarren sailkatuari. Bai. Euskat ere errepasatu dut eta Lukas Angalei jokatzen ari da, ez du golik sartu oraindikan, baino minutu desente eukitzen ari da. Gainontzeko taldeak lehenengo 5 postu horietan Tudelano, Alaves B eta Sestao River dira. Eta Tudelano aipatzen dudalari, gustatuko litzaidak azpimarratzea, aurrekoan Josurekin hitz egiten konversazioan agertu zen izen bat, Inigo Alaieto, jokalariaren izena. 15 gol dijoa,
Ezakit, aurrelari esan behar nuen, baina uste dut hegalean ibiltzen dela. Hori da, Bai. bereziki ezkerregalean, bai. Erasoko jokaria, baina. Erasoko jokalari honek 15 gol daramatza, aurtengo denboraldian, bigarren federazio mailako golegile nagusia da. Eta lehenengo 4 mailak kontuan hartzen baldin baditugu, 3. posizioan egongo litzateke Inigo Alaieto, Mbappé eta Murikiren atzetik. Ara. Izen handiak dira, Baina oso deigarria da Inigo Alaietoren denboraldia. Iaz iritsi zen Tudelanora, eta iaz ere bigarren federazioan 14 partida jokatu zituen, golik ez. Eta azken urteetan ere, bueno, bere ibilbide osoan ez da bereziki jokalari golegila izan, egaletik jokatuta asko jota 2-3-4 gol egin ditu denboraldi bakoitzean, baina aurten ez dakit zer gertatzen ari zaion Tuteran, dagoeneko 15 gol ligan, eta Tudelano hor goian baldin badago, hein handi batean Alaieto egiten ari den denboraldea gatik da. 32 urte, esan bezala, momentuz eta bere ibilbidean zehar ez da berezi golegile izan, baina urtean geldi ezin dabil. Bai, egia esan denboraldi ikaragarria. Eta bigarren federazio mailarekin amaitzeko hori, aipatzea besterik gabe jetxera postutan beste 2 euskal talde ditugula, Mutilbera eta Beasain, eta nik erau ez nekien, baina Beasainen jokatzen ari da Jon Gaztañaga. Bai, hau aurrekoan, aste honetan bertan Jose Marirekin aipatu genuen, Gaztañaga, soropilean elkarrizketatzeko oso jokalari interesgarria izan zitekeela, azkenean ibilbide oso paroa eduki du, Realeko Arrobitik atera ondoren Txipren, Indian eta, beste herrialde batzuetan ere ibili da. Baina, Errumanian ere, bai. Behasainekin aurten sufritzea tokatzen ari zaio, Iaz igo ziren 3. federaziotik 2. federaziora. 5 puntura dituzte play-out postu horiek, baina, kostatzen ari zaio, talde gipuzkoarrari puntuak pilatzea, baina, oraindik ere hemen jardunaldi asko geratzen dira, eta zergatik ez, oraindik 2. federazioan geratu. Halaxe da. Eta, Espainiako futbol strukturan pauso bat egingo dugu bera. Labur bi apunte. 3. federazio mailan gauzak antzeko, dijoaztela esango nuke, orokorrean. 4. multzoan, Euskadiko multzoa Portugaletek oso lider jarraitzen du 56 punturekin. Bai. Bigarrengoari, azpeitiko Lagunonaki 16 puntu ateratzen dizkio, beraz, gauzak onbidean, esango dugu, Leicester, konkretu kitzima jardun horita, baina igoera lortu dezake. Bai, oso errez, Portugaletek. Eta baita, ipatzekoa multzo hortan, Añorga dela talde bakarra azkenengo etxeko 5 partidak irabazi dituenak jarraian. Eta ratxa honi esker, beko postuetatik ateratzea lortu dutela. Gainen azken jardunaldian soropileko derbi bat izan genuen, ez? Orain Añorga eta Zarautzen arteko harreman hori dugula, Iñaki, zu dagoeneko Zarauztar peto-petoa izan da, etxekoak nagusitu ziren, 3 eta huts, Rezolan, aipatu duzu, etxeko azken 5 partidak irabazi ditu Añorgak, gora begira, eta Zarautz, hortxe, borrokan, baina orain okerrez banago, hurrengo jardunaldian etxean beko postuetan dagoen Deusturen aurka jokatuko du, Daikin Igualen aurka, beraz, aukera ona duzu asteburu honetan Japoniarra astin ikusteko. Gainera, Portugalete eta Deustu biak aipatu dituzuela, Portugaletek asteburu honetan 1 eta 2 irabazizion Deusturi, azken sailkatu hori, eta Daikin Igual berak egin zuen Deusturen gola. Badirudi hemen aipatzen ditugun jokalariak eta taldeei sortu ematen diogula, Osasuna promesa azken duta, noski. Eta 15. multzoan gauzak antzeko baita ere, Peña Sport nahiko lider, egia 2026 regular xamar bat daramala, eta, ja bigarren sailkatuari 6 puntu soilik komila artean ateratzen dizkiola. Eta Frantziako nire tartearekin amaitzeko espertuta gongo zerate, nintzuteaz. Ez, Iñaki, guretzat. Inoiz. Frantziako futbol strukturan parte hartzen duten euskal taldeak aipatu nahiko nituzke.
Zuet, egia da azkenengo saioetan, eta entzun zaituzte eta Biron Baioneren inguruan desentitze egiten, hirugarren postuan da liderretik 13 puntutara, baina kasu honetan itxikeria bat ere ba omen da, nik sailkapen horrela azkar batean biratu bet, eta egia da azkenengo 3 partidak, okerez banabil, bertan bera gelditu direla, ezta? Hori da, bai, aipatu genuen San Maloren aurkako partida duela 4-5 aste bertan bera geratu zera, eguraldi txarragatik, eta astebete beranduago jokatzeko aukera izan zuten. Baina adibidez, otsail honetan dagoeneko 2 partida zituzten programatuta, biak ere bertan bera geratu dira, eta ez hori bakarrik, ostiral honetan, 7 erdietan, Didier Deschamps estadioan liderra jasoko dute, eta beraz, egoera nahiko berezia da, ez? Azken 3 asteetan ez dute partidari jokatu, liderra jasoko dute, eta dinamika hori moztea eta nolabait 3 astez jokatu gabe egotea, esango nuke jokalarientzako ere oso arraroa izango dela, eta gainera liderra jasoko dute, baina bi datu aipatzearren, Abiron Baionek oraindik ez du partidari galdu etxean aurtengo denboraldian, eta La Rochek galdu zuen azken partida urrian galdu zuen, eta azken 6 partidak irabazi ditu jarraian. Beraz, bueno, ostiral arratsalde horretan ere planik ez baduzue, Didier Deschamps estadioan, Baionan, ba, liderren aurka, Abiron. Bai, egia esan, bueno, oso gutxitan ikusi da, ez? Bueno, behintzat nik oso gutxitan ikusi dut, 3 partida jarraian bertan bera galitzea. Baina, eta aipatu genuena, maila hortan talde bakarra igotzen da, oso pixka bat, bueno, komplikatu zaio gauza Baionari, baina, bueno, 3 partio atzeratu horiek aurrera atzeratzen bai du, pixkat presioa sartzea lortuko dio, bai La Roche eta bai Bordeleko Girondinsi. Eta, bueno, zergatik ez. Lehen aipatu bezuna, Josu, ametxe egin, eta urren urtean berria izango den lig 3 edo lig Bai. 3 hori, horretan, ba, auskalo, lehenengo benetako profesional pausuak eman, auskalo. Baina, bueno, hori gertarako asko falta da, eta ikusiko dugu. Bai, gainera Abirorentzat ez igotzea litzateke inolako dramarik izango, ez da gutxiago ere, baina Bordel momentuz 2. postuan da, eta askotan aipatu du, 2. postuan geratzen badira ez direla igoko, eta hori bai izango litzateke drama handi bat, talde historikoa, eta oraindik ere zuloan dago, baina bueno, hori ere ikusiko dugu zer gertatzen den. Oso ondo, aste interesgarriak aurretik nazionali mailan. Eta ja lokatzartea saioa amaitzeko, erre bat maila, azkar batean gauzak ere antzeko, hemen ez dira azkenengo asteetan gauzak gehiagi aldatu. Abiron Baionaren 2. taldea goikaldean, igoeratik alare 4 puntutara. Eta behikaldean dabilena borrokan, harin luzien talde izango litzateke, jetxira postutatik puntu bakarrera, eta ia beko zona hortan dena oso igualatuta, oso berdinduta dagoela. Bai, egia da, bueno, azken lokatzartean tartetik puntu batzuk lortu dituela, Donibane Loitzuneko taldeak, esaterako liderra zen taldearen aurka ikaragarrizko ezustekoa eman zuen, eta huts eta 3 irabazteko gai izan zen, baina zuk diozu moduan Iñaki, beko postuetan oraindik talde asko haude, gainera gainontzeko taldeek, baina partida gehiago jokatu ditu harin luzienek. Baina, bueno, dinamika ez da txarra, eta ea, pixkanaka ere puntuak lortzen dituen. Hori da, hau izango litzateke dena lagunak. Plazer bat, beste behin. Jose Mari, gaurkoan esango nuke tartea luzetxo joan zaigula. Gozatzen denean, azkenean denbora esaten da, oso azkar pasatzen dela. Hemen lagun artean eta horrelako solasaldiak edukita denbora oso azkar pasa zaigu, eta entzulei ere ondo iruditzen bazaie, gaurkoan saioa hementxe utziko dugu, asko gozatu dugu, eta nola ez, eskerrik asko Iñaki, ona etortzeagatik, ea pixka bat maiztasun gehiagorekin etortzeko aukera duzun, baina, bueno, gaur bezalako saioak badira, urtean behin eginda ere, jendea gustora geratuko da, beraz, Jose Mari, eskerrik asko beti bezala hementxe gurekin egoteagatik, eta Iñaki nola ez, eskerrik asko gaurkoan gurekin tarte hau elkar banatzeagatik. Bai, esan dezuna Josu, esaerak dion bezala, gustoko lekuan aldabarik ez, eta
hemen ederki gaude, plazerra beste behin Iñakik B maietakoek informazio guztia ekarri digula, eta zuk aipatu duzuna, ea geroz eta maizago ukitzen dugun, geroz eta berri gehiago ditugun, hainbeste ezagutzen ez ditugun mailei buruz, eta gure artean solasaldi polio edukitzeko, eta prest, hurrengo datozen asteetarako, eta gauza gehiagorekin etorriko gara. Hori da, mila esker zure gonbitagatik eta horren arte. Agur, agur. Agur! Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi pikainak da hamaika opari.